Bueno, funtzio hau deribatzeko, ohartu behar gara hemen bi funtzioen arteko biderketa daukagula. Alde batetik daukagu funtzio esponentziala eta gero logaritmoa, funtzio logaritmikoa. Orduan, bueno, biderketaren araua aplikatu beharko dugu. Beraz, deribatzerakoan, lehenengo eta behin deribatuko dugu, lehenengo funtzioa, funtzio esponentziala, eber sinu x. Eber sinu xen deribatua izango da eber sinu x, bai, badakizue funtzio esponentzialak berriro ere kopiatu behar ditugula dauden bezala, eta e ber x motako funtzioak, kopiatzen dira horrela eta besterik gabe. Baina kontua da hemen x izan beharrean x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat sartuta daukagunez katearen erregela aplikatu behar dugu. Eta egin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Eta sinu xen deribatua da kosinu x. Orduan bider kosinu x. Bale, orduan lehenengo partea ja deribatuta. Orduan egin behar dugu orain bider ln tan x. Bale? Gehi, eta orain deribatu egin behar duguna da logaritmo nepertarra. E ber sinu x kopiatzen dugu deribatu barik. Beraz, e ber sinu x bider, eta orain logaritmo nepertarraren deribatua egiterakoan egin beharko duguna izango da bat zati argumentua. Eta bat zati argumentua izango litzateke bat zati tangente x. Bueno, eta kontua da, argumentu honetan x izan beharrean x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat daukagu. Orduan orain katearen erregela ere aplikatu beharko dugu. Tangente xen deribatua izango da bat zati koseno ber bi x. Bueno, orduan zer da egin dezakeguna orain? Atera dezakegu biderkatzaile komuna. Ikusten duzuen bezala, bi batu gaietan daukagu biderkatzaile komun bat, hau dala, e ber sinu x. Orduan aterako dugu e ber sinu x, eta orduan geratuko zaigu, kosinu x bider ln tangente x gehi bat zati tangente x bider kosinu ber bi. Bai? Bueno, orduan, zer egin dezakegu orain? Simplifikatu dezakegu hemen daukaguna, bai? Gogoratu tangentea dala, bai, egingo dut hemen bazter batean, tangentea da sinu zati kosinu. Eta orduan tangente bider kosinu ber bi egiterakoan, kosinu hau eta hemengo bat simplifikatu daiteke. Orduan geratuko litzateke e ber sinu x bider kosinu x bider ln tangente x gehi bat zati sinu x bider kosinu x. Eta honela bukatzen dugu.